Berbalagun egitasmoak euskara zuzara aleloari jarraipena emango deutxo aurtengo ikasturtean Bermeon. Berbalagun egitasmoan edonor parte hartu daikela aipatu dabe Bermeoko udaletik. Bai, praktikaren bidez euskara hobetu nahi dauenak edo euskaraz bizitzeko aukera gehiagoren bila dabilenak. Ikasturte honetan guraso lagun eta ekintza osogarriak antolatuko dabezala aipatu dabe Bermeoko udaletik eta lehiaketak egongo dirala esan dabe. Gabonian, Martian eta Bagilean. Zetasun gehiago eman dituzte, Berbalagun egitasmoko dinamizatzaile den Marimar Hernandezek, Euskara zinegotzia den Iker Bilbao San Nikolasek, eta Bermeoko alkatea den Nadia Nemez Somalik besteak beste. Egunon, aurten 25-26 ikasturteko Berbalagun aurkeztuteko elkartu gara, ez dauleko ederraurik. Honetarako ekitaldi hau bebai, pentsaten du euskararen aldeku dela, bai bebai, aizialdiz egaz, zerikusi handize, euki aldauena. Aurten aekak erungo dau hau, eta aurrek urtietakulez, apurtzu bete aurreratuko bebai, agian beste partaidetza baten bila gauzela bebai, guraso ezberdin hoiek, imekaz euskera zeitzeko erraztasun handirik espadakoie, eta aur gabiltz, askoz be hobeto Marimarrek azalduko dau. Marimar? Hori da, aurten ere gure leloa izango da euskara zuzara. Nahi duguna da, kalean hitz egin euskeraz, lasai, lagun artean, gironean, orduan berez, astero egongo da talderen bat euskeraz hitz egiteko, talde guztietan egongo dira laguntzera datozen batzuk eta gero praktikatzera datozen beste lagun batzuk, eta momentuz 3 talde abiatu doguz. Martitzenetan, astearteetan, eguerdiko 12:30 ordu 1:30, arratsaldez asteartetan ere, 6:30 7:30 eta gero ostiraletan, barikoetan arratsaldez, 5:00 6:00, bai? Horrez gain, asteroko taldez gain, beste ekintza batzuk antolatuko ditugu. Helburua da saretzea, sare bat lortzea eta euskeraz hitz egiten dugunon sare hori ikusaraztea. Kalean elkartuko gara, gustuko lekuetan, eta taldeak autonomoak izango dira horretarako, bai? Erabakitzeko nora joan, zer egin. Antolatuko ditugu ekintza batzuk, ekintza osagarriak. Urriaren 25ean mendi irtera antolatu dugu, goizeko 9:30 Taraskan geratuko gara mendira joateko, eta hitz egiteko euskeraz lasai, eta izango da ibilbide zirkularra, 12 kilometro ingurukoa, eta asteroko taldetara ezin bada etorri, ekintzaren batera seguru baietz, bai? Beste ekintza batzuk antolatuko ditugu, urtero moduan lehiaketa 3 hilabeterik behin, hitzalditxoak, gurasoekin, familiekin ere ekintzak, pasaren urtean antzerkia antolatu genuen, beste tailerren bat aurten ere seguru, bai? Orduan, zuek animatu, proposamenak egin, eta ongi etorria proposamena. Laguntzeko, zein parte hartzeko, bai? Hori da funtzean Berbalagun egitasmoa, hitz egiteko proposamen zabala. Hitz egingo dugu astero, eta aparte, asteroko talde berezi bat antolatuko dugu dantza errazak praktikatzeko. Eta gauza bera, dantza egin bitartean euskeraz praktikatzeko talde bat izango da. Hori izango da, asteazkenetan, 6:30 7:30 kulturetzean. Talde hori berezia izango da zentzu horretan, ze ez da elkartuko kalean, elkartuko da kulturetzean, bai? Eta bestela interesa badago, galdetu, hurbildu euskaltegietara, hurbildu hizkuntza eskolako irakasleen gana, hurbildu gure gana eta galdetu, bai? Zein den ordutegia, zeintzu diren aukerak, eta antolatuko dugu nahi duzuena euskeraz hitz egiteko eta euskeraz bizitzeko azken finean. Gure azken helburua da euskeraz bizitzea, bai? Eta horretarako ahalik eta aukera zabalenak eskaintzea. Hori beste aldetik, ez dakit, Ibonek zeo zer nahi badu gehitu, Iboni hitza. Eskerrik asko, Marimar. Berbalagunen funtzionamentu gauz ondo azaldu du Marimarrek, eta nik bakarrik bitxikeria bat kontatuko dut, oraintxe bertan ikusi dodana ganera. Eskolatik onan entorrela,
Claro, batetik pentsaten, ze egitasmo polita, euskara ikasten ari direnak, aukera daukate taldeetan, bermiotarrekin hitz egiteko lagunduta, eta paradoxa da, baina bidean entorrela, erdera pilo bat entzun dute Bermeon. Eta azkanengo kale neurketak ere, hori esatera datoz. Orduan nik bai esango neuke, ia lortzen dugun denon artean, Bermio bera osorik berbalagun talde handi bat izatea. Horixe besterik ez. Bai, Nadiak agurtuko du. Eskerrik asko, bai. Esan duzu moduen hau helburue da Bermeo euskarako arnazgune bat izatea, ezta? Izan da eta bueltatuteara. Euskaraz ikasteko esan dugun moduen badauz leku ofizialak eta orain dela gitzi egon gara prentzaurre baten eta saldu dugu zelako ikastaru eta ikastaro horretan bakoitzak beran helburuek aldauela okin, titulo bat atara edo beste modo baten teknikoki edo ikasi. Bai, hori espadan zeuen eredue, edo espadozuien nahi, edo denbora gaitik, edo zer dan, hau beste era batera da. Eta, zuek oso ondo azaldu dozuien moduen, eta Ikerrek esan dauen moduen, hau aizialdigaz apurbet lotute dau. Danok aldogu atara ordotzu bat, aztien behin, eta espadan aztero, alda egin, eta hau benetan berbalagun bat izateko, eta arnazguni bat izateko behar doguz pertsona bi, Bermeo zeusara, behar doguz belarri prest, prest dausenak bai berbaitzeko eta horrek taldiek atarateko, laguntzeko, eta orduen. Benetan oso modu desberdin baten aldala ikasi euskerie, eta oso politze, jentie normalean errepikatu ditzen dau, eta urte batzuetan egon ditzenak alde baten beste alde batera pasaten dizela, eta benetan hori guk esaten dugun transmisioa, ezta? Geure euskerie, geure bermiotarra hori ez galtzie modu politz baten edo desberdin baten. Orduen anime benetan danok gauzela prest informazio emoteko, seguro que zetuten dozuela non horre parte arte duten dauela, bai espadan, leku ofizialak badauz, euskaltegiek, hizkuntza eskola, hurbildu, galdetu, eta seguro que egongo da hor talderen bat zeuen gustukoa dela. Eskerrik asko.